Xalala, xalala, rikirri, dutxan dardaraka. Joder! Bai? Bai? Bai. Arrosa kolorez zirudien dena momentu batean zikinduan ezer faltaz nuela sentitzetik zulo ilun baten burgilduta Ezean indargabetuta sentitzen naiz orain zamuta Ikusi dugu WhatsAppa hemen zauzeila. Bai, hementxe gauz. Ondo? Ondo? Bai. Piko moan. Bai. Zu, ondo? Bai, bueno, sin más. Bueno, neskak gauza dako kontaiteko. Kusegi, aldosti, tío, badona. Ai, ama! Oso ora, tío. Ikusi la movida. Gizakiaren inteligentziak eraman gaitu ontara. Elkarrizketak makinen bidez, zer izango da hurrena. Miren, gure oso zaikia. Ez que mobila pastixo eta ez que ez da izin jatarra diotan hau. Zeba? Joder, miren, mesea. Bale, gara igoko nahiz orduan. Guruzu zer zetumo bat hola. Ez, dago gorreik. Zaintzakon duten. Aia, ma. Zeratik ez toztasun lehen hau esan?